Oinez edo lasterkadoa zen aktoreek filmatzeko, triangelua ezarri eta kameraren kokaguneak erabaki baino ez dugu egin behar. Kamerak kanpoaldeko angelu kontrajarrietan kokatzea erabakitzen badugu, lehenengo kokagunetik aktorea urrutiratzen hartuko dugu eta bigarren kokagunetik hurbiltzen. Zehaztu gabeko mugimendu bat kanpoaldeko angelu kontrajarrietatik filmatzeko lehenengo kokagunetik aktorea kamerarantz datorrela plano orokorrean hartuko dugu. Aktorea plano amerikarrera iristen denean moztu egingo dugu. Bigarren kokagunetik aktorea atzealdetik hartuko dugu urrutiratzen dela ikusteko. Muntatzerakoan ez dugu arazorik izango bi planoak lotzeko. Kanpoaldeko eta barrualdeko angelu kontratjarriak aktore bat beste batengana doala filmatzeko erabiliko ditugu. Lehenengo kokagunetik, barrualdeko angelu kontrajarritik, aktorea kamerarantz datorrela hartuko dugu. Bigarren kokagunetik, kanpoaldeko angelu kontrajarritik, gure protagonistak aurrera egiten du, bere lagunaren gana. Muntatzerakoan, bi planoak arazori gabe lotuko ditugu. Mugimendua bi planoetan kuadroaren alde berean garatu da. Ikusmenezko ardatz bereko kameraren kokaguneak medio ere filma dezakegu aktore bat oinez edo lasterka. Lehenengo kokagunetik aktorea gerriko planoan hartuko dugu. Halako batean aktorea mugitzen hasten da. Bigarren kokagunea ikusmenezko ardatzaren gainean atzerantz mugitzen da. Kokagune honetatik aktorea plano orokorrean hartzen dugu. Muntatzerakoan Plano bat bestearen ondoan jar dezakegu inolako eragozpenik gabe. Aktorea bi planoetan kuadroaren erdian agertzen zaigu. Angelu zuzeneko kokaguneetatik ere filma dezakegu aktore baten mugimendua. Lehenengo kokagunetik aktorearen atzealdetik aktorea plano orokor batez hartuko dugu. Aktorea norabide zehaztu gabean mugitzen da. Bigarren kokagunetik angelu zuzeneko beste kokagunetik aktorea plano orokor batez hartuko dugu, kuadroaren ezkerretik eskuinera doala. Kameraren beste kokagune batek, aktorea aurrez hartuko duen kokaguneak, aktorearen mugimenduaren jarraipena hartzea albidetuko digu. Orain goan ere, aktorea plano orokor batez hartuko dugu, eta kuadroaren erdian. Muntatzerakoan, ez dugu arazorik izango planoak lotzeko. aktorea kuadrotik kanpora ateratzea eta urrengo planoan kuadroan sartzea ere beste aukera bat da aktorearen mugimendua erakusteko. Kameraren kokaguneak ikusmenezko ardatz berean ezartzen baditugu, lehenengo kokagunetik aktorearen lehen plano bat hartuko dugu. Aktoreak kamerari behatzen dio, buelta ematen du eta kuadroaren ezkerreko aldetik joaten zaigu. Bigarren kokagunetik Aktorea kuadroaren erdian hartuta, gerriko plano batez filmatuko dugu kuadrotik desagertzen den arte. Muntatzeko, aktorea kuadroaren ezkerreko muga ukitzean moztuko dugu eta bigarren planoa sartuko. Panoramika bat eta plano finko bat nahastu zere filma dezakegu mugimendu bat. Panoramikaren bitartez, aktorea plano amerikarrean hartuko dugu eskuinetik ezkerrera doala aktorea une oro kuadroaren eskuinaldean kokatuko dugu. Plano finkoa hartzeko, kamera ikusmenezko ardatz berean atzerago kokatuko dugu. Aktorea plano orokorrean filmatuko dugu kuadroaren eskuinetik ezkerrera doala. Muntatzerakoan, bi planoak arazori gabe lotuko ditugu. Aktorea bi planoetan kuadroaren alde bere txuan dagoenean aktorearen urrutiratzeko mugimendua filmatzeko, kanpoaldeko zein barrualdeko angelu kontrajarri bana erabil dezakegu. Muntatzerakoan, aktorearen mugimendua kuadroan kontrako norabideetakoa denarren inolako arazorik gabe ikusten dugu. Mugimendua, urbiltze mugimendua denean, kanpoaldeko angelu kontrajarriak ditzakegu. Bi planoetan aktorearen mugimenduen norabidea kontrakoak direla ikusten dugu, baina ez dago arazorik. Aktore bat beste toki batera doala filmatzeko, triangeluaren funtsa ezarri baino ez dugu egin behar. Ekintzaren ardatza nondik nora doan erabaki ondoren, triangelua marraztuko dugu aktoreak ate bat zeharkatzen duela erakusteko, kanpoaldeko angelu kontratjarrietan koka dezakegu kamera. Muntatzerakoan, mugimendua ahalik eta modurik naturalenean aurkeztuko dugu. Eskena batean bi aktore ditugu, baina mugimendua batek bakarrik egiten du. Eskena hori filmatzeko, mugitzen dena beti kuadroaren erdian edukiko dugu. Lehenengo kokagunetik, geldirik dagoen aktorea koadroaren ezkerraldean hartuko dugu, bestea zehaztu gabeko norabidean mugitzen den bitartean. Bigarren kokagunetik, geldirik dagoen aktorea koadroaren eskuinaldean edukiko dugu, bestea zehaztu gabeko norabidean mugitzen den bitartean. Muntatzerakoan, arazorik gabe lotuko ditugu bi planoak ate baten alde banatan dauden bi aktore filmatzeko, telefonozko elkarrizketak filmatzeko erabiltzen genuen teknika erabil dezakegu. Kokagune bakoitzetik hartutako planoek aktoreen begiradak kontrako norabideetan erakutsi behar dituzte. Eta diagonaleekin jolasten badugu, irudi interesgarriagoak lortuko ditugu. Plano aldaketak pantailan ez dira bat ere atseginak izaten. Hori ekiditeko nahikoa da planoa kuadroan mugimendu bat dagoela mostea. Mugimendua aktorearena zein kamerarena izan daiteke. Azken finean ikuslea distraitzea da xedea. Aktorearen plano itxiak ere, aktorea hitz egiten asteko puntuan dagoela nasten dira. Antzezpenean aktoreak egiten duen edozein mugimenduz baliagaitezke planoa mosteko. Mugimendu bat bi planotan erakutsi nahi badugu, mugimendua oso osorik filmatu behar dugu kokagune bakoitzetik. Muntailan, oroar, lehenengo planoan mugimenduaren lehen erena erakusten da eta bigarrenean beste bi erenak.